gaurkoan Monterron parkean bildu garen ongi etorriaren auzian Audientzia Nazionalaren egindako paktuen harira zenbait preso politiko eta preso ohik gure izenean izenpetu dugun agiriaren berri emateko. Nabariak izaten ari dira askapenaren bidean, hau da, Euskal Herria independente eta sozialista baten eraikuntzari begira ematen ari diren atzera pausoak. Izan ere, ez dira berriak Frantziar eta Espainiar estatuek euskal preso, ieslari eta deportatu politikoen elkartasuna errotik mozteko sustatzen duten kriminalizazioa zein aurrera daramatzaten debekuak. Ildo horretatik, azken urteetan, estatuek emandako pausuak ezin dira neurri juridiko hutsal gisa ulertu. Estatuok Euskal Herriak bere askapen prozesuan zapalkuntzari aurre eginez eramandako askapen borrokaren zilegitasuna ukatzen jarraitzeko pausuak bai dira. Zapaldutako herri baten askatasun egarria ito eta izaera kriminaleko aldarrikapen gisa kokatu nahi duten pausoak, estatuok Euskal Herriaren aspirazio betikotzeko honen kontra sostengatzen duten dominazioa eta jazarpen estrategiaren logikan ulertu behar direnak hala beharrez. Eta horretan, ongi etorrien aferean, inguruan martxan jarri duten azken farsa judizialaren harira, askapen borrokaren oinordekotzat jotzen diren eskutik erdietsitako azken akordioak borreroen egia geurea egin, eta jazarpenean tematuta dauden ateak parez pare ireki naiz honetan mugitzeko baldintzak erraztu dizkiete. Bai maila juridikoan, bai maila ideologikoan, zein diskursiboan. Iragana baliatuta, hau aitzakia gisa hartuta, etorkizuneko Euskal Herriaren aldeko borrokaren zilegitasuna da auzitan jarri dutena. Euskal Herriaren bakearen bidean egindako akordiotzat saldu duten horrek Euskal Herriaren askapenaren aldeko borrokaren kriminalizazioa eta etsaiaren egiaren inposazioa suposatzen du. Hain zuzen ere, gu bezala Euskal Herriagandik elkartasuna jaso dugun milaka eta milaka militante politikoen borrokaren zuzentasuna auzitan jartzen duena. Horren bestez, kezkaz eta larritasunez bizi dugu bakearen izenean ematen ari diren ustezko pausuak Frantziar zein Espainiar estatuaren jazarpena elikatzen egotea. Askapen borrokak dirauen bitartean, honek aurrera egiten duen heinean, estatuon jazarpena eta honetatik eratorritako ondorioen errepresioen areagotzea emango da. Beraz, gure posizio xumetik, euskal preso politiko, ieslari eta deportatu sostengu eta elkartasun aurkako kriminalizazioari begira emandako aurrera pausoa salatu nahi dugu. Eta bide batez, euren militantzia politikoaren ondorioz, jazarritakoekiko elkartasuna indartu eta Euskal Herriaren askapen borrokaren murgiltzeko deia ere luzatu nahi dugu.